Egunone. Buenos días. So you've heard a lot about Industry 4.0. Bueno, makina bat gauza esan dira 4.0 industriari buruz, banik 5.0 industriari buruz hitz egingo dizuet. Lanbide heziketarako erronka batzuk badakartzalako. Tira, Europako batzordeak esan du hau enpresetarako challenge edo erronka badela, ezta? Europako enpresek humanozentrista bihurtu beharra daukate. Jasangarriagoak bihurtu behar dut, eta hau izugarrizko erronka da, oraindik ezgarelako gai hauek lantzen hasi. Gainera, lanbide heziketarako ere erronka izugarrizkoa dakar. Nik neuk esate baterako proiektu bat daukat eskuartean Bilot 4.0 izena duna, 4.0 baina haratago. Eta tituluan ikus dezakezunez, 4.0 industria baino haratago joan beharra daukagu. Europako batzordeak aurtean esan duenean 5.0 industria jarri duenean mai gainean, benetan guk iradokitzen genuenarekin bat zetozen. Eta nik ez dut Bilot 4.0 proiektuari buruz hitz egiten. Gini proiektua ere gogoan daugat. Gure proiektu bada, eta nire lagunak edo lankideak hemen daude, hemen bertan daude. Baina tira, 5.0 industriari buruz hitz egiten dugunean, eta erronkak ulertu behar baldin baditugu, lanbide heziketaren erronkak ere ulertu behar ditugu. Has gaitezen. Eta hasteko, duela 15 bat egun izan nuen elkarrizketatxo bat ekarriko duko gora. Holandako enpresa bateko kontseilaria zen, azken 25 urtetan urtean 125 hazida enpresa hau, eta ark esan zian, tira, azten jarraitu nahi baldin bat dugu datozen 25 urteetan ere, azkunde ritmo horri eutxin nahi baldin badigu, zuek sortzen dituzuen graduatuek, pentsakera erabat ezberdina behar dute. Azten jarraitu nahi baldin badugu, hori ezinbestekoa da. Gaur egungo ikasleek ez baitute zuzen pentsatzen. Graduatuek uste dute amaitu dutela beraien heziketa bidea. Lortu dutela diploma bat eta kitxo, ezin dutela gehiago ikasi, eta hori ez da horrela. Gure enpresak aurrera egin behar du, aldatu egin behar du, eta aldatzeko prestakon jendea behar du. Batute beste ideia oker bat ere graduatuek, ikasleek, uste baitute enpresa berriak enpresa hierarkikoak direla, eta beraien karrera profesionala lehiaketa moduko bat dela, eta beraien lankidekin borroka egin beharko dutela gora iristeko. Eta ez, horrek izugarrizko zailtasunak dakartza gure enpresara, guk beti gauza berriak garatu behar ditugulako. Orduan, enpresa hauek zer nolako graduatuak edo ikasleak behar dituzte. Lehenik eta behin ikasleak pentsatu behar du bere diploma abia puntua dela. Aukera bat, garatzen jarraitzeko bide bat, eta garapen bide horrek ez duela mugarik edo amaierarik. Ez dago amaierarik, teknologiak, enpresaren teknologiak ere ez duelako amaierarik. Atzo entzun genuenak, iaia zaharkitu da dago. Eta enpresa hau garatzen ari den teknologia bihar etorriko da merkatura. Horregatik horrelako ikasleak edo langileak behar dituzte. Bigarrenik, langileek edo gure graduatuek ulertu behar dute, ez dela temoduko profil bat daukan ikasle soil bat. Ez, hau da, teknikoki gauza asko jakingo ditu, ulertuko ditu sistemak, baina gehiago behar du. Enpresa ere itxurakoa da, zelaia da, laua da, ez da hierarkikoa. Eta graduatua enpresa honetara iristen denean hori egin behar du. Enpresan dauden horiek bultzatu egin behar dituzte, hobetzera. Graduatuak beste ezaguera batzuk ekarriko dituelako, eta hau orantxe entzun berri dugu, ez da? Graduatu berriek azken teknologiak ezagutzen dituzte, eta oso lagungarriak dira lehenagotik lanean ari direnei aurrera egiteko eta hobeto garatzeko. Esan dudan moduan,
gure enpresa hau urtean 125, 125 ari da azten. Baina, gainera, enpresako pertsona bakoitzak prestakuntza jasotzen du doainik garatzen jarraitu ahal izateko. Ikasten jarraitu ahal izateko. Langileen 108 gutxi gora bera, ari da urtero prestakuntza ikastaro batean ikasten. Titulazio berri bat lortu nahian. Eta hori enpresak berak finantzatzen du langilek aurrera egiten egin ahal izan dezaten. Baita enpresa barruan ere. Eta jakina hori oso asegarria da, oso adibide politia da. Baina zer esan nahi du horrek lanbide ziketarako? Ala adibide soil bat besteik ez da. Salbuespen bat besteik ez da. Ikustezagun, ikustitzagun datuak. Joan gaitzen Eurofondera. Gaur goizean, Enrique izan dugu hemen, Eurofonden lan egin du eta emaitza hauek ondo ezagutzen ditu. Eurofond, Europa mailako agentzia bada, eta ikerketa lanak egiten ditu jakiteko enpresetan eta lan munduan zer ari den gertatzen. Eta 2019 urtean inkesta bat egin dute 30.000 enpresa europarren artean, horietako batzuk espainiarrak, jakiteko zer egiten ari diren. Eta datu horiekin guztiekin taula moduko bat sortu dute. Badakite enpresa batzuek asko inbertitzen dutela langileengan, prestakuntzan, soldatetan, aukerak eskaintzen, baina aldi berean asko inbertitu dezakete baita ere parte hartzean, langileen implikazioan. Hori dire dimentsioak, konforme eta dimentsio horietan laukitxo ikusiko ditugu, eta Europako enpresak laukitxo horietako batean daude. Batzu dira low, basu-basuak, enpresa tira, lauki hauek lagungarriak dira enpresaren praktika eta lenguaia ulertzeko. Bi gauzak batera txu joan behar dute, hau da, nolako lenguaia, alako praktika, ez da? Baina tira, joan gaitezen low enpresa hauetara, az gaitezen, hemen lenguaiak edo hizkuntza ez da tor bat praktikarekin, enpresa hauetan. Enpresa hauek existitzen dira, baditugu horrelako enpresak. Guk nahiago genduke bestelako enpresa batzuetan lan egin. Nori ez zaio inbertsioa gustatzen, nori ez zaio implikazioa gustatzen, baina low enpresak ere baditugu gure artean. Joan, goazen aurrera, beste enpresa batzuetan asko inbertitzen da, baina ez daukate horrelako ikuspegi orokorrik. Ez dute bideoa zabalik ikusten aurrera egiteko. Badituzte sistema batzuek, baina bertako langileak ez daki zertako ari den prestatzen, ez daki bihar non egongo den. Eta gero, bada beste laugarren mota bateko enpresa bat, eta enpresa hau eta asko hitz egiten dute aldaketari buruz, teknologia berri buruz, baina ez du inbertitzen. Beraz, lau enpresa mota, lau laukitxo hor ikustitzak ezuenak, eta laukitxo bakoitzean enpresa mota badaukagu. Eta Europan gehienak ze laukitxotan daude, hemen ikustitzak ezue datuak. 180 enpresen 180 Europan inbertsioa altuko laukitxoan daude, eta implikazioa altuko laukitxoan daude. 125 hor dago. 122 low kategorian edo mailan daude, hau da inbertsio gutxi eta implikazio gutxi, eta guk ez dugu hor lan egin nahi, ezta? Eta gero, bada beste kategoria bat importanteena esango nuke. Eta beste kategoria honetan inbertsio handiak egin dituzte, baina ez dute perspektiba handirik. Hau da, ez dakite oso ondo langilek zer egin behar duten aurrera egiteko. Eta Espainian, enpresen 122 goran dago, ezta? Baina Suedian 145 da goiko laukitxo horretan dagoena, beraz, badugu zer egina oraindik. Eta importantea alda goiko laukitxo horretan egotea. Ba, da, emaitzen arabera, jai laukitxoan dauden enpresak, ongizate handiagoa eskaintzen diete langilei. Langileek uste dute asko hobeto daudela beste enpresetako langileak baino. Eta etekina zer esan etekinari buruz? Bada,
iaia 125 etekin handiagoak lortzen dituzte beste enpresa batzuek baino. Beraz, fakturari buruz ari gara hitz egiten, etorkizunari buruz, perspektibei buruz eta inbertsioari buruz ari gara hizketan. Beraz, guk nahi dugu goiko laukitxo horretan egon, ezta? Jai-jai enpresa horietako bat izan nahi dugu, konforme. Orain, 5.0 industriari buruz hitz egingo dizuet. Konturatu dira 4.0 hori estabilela nahi zituen emaitzak lortzen. Hau da, 4.0 industria teknologian bakarrik zentratzen da, nagusiki teknologian eta etekinetan. Eta horietan bakarrik zentratzen bagara, low-low, beko, ezkerreko laukian gera gaitezke. Baina guk ez dugu hori nahi, gure enpresek beste zerbait nahi dute. Gizatasuna ere nahi dugu gure lantegietan. Hau da, langileen garapen gaitasunak landu nahi ditugu. Beraz, beste zerbait behar da. Erresilientak ere izan behar dugu, jasangarriak ere izan behar ditugu, top 26 egon nahi dugu. Bueno, ba, hori guztia behar dugu Europako enpresa guztietan. Hori ere behar da. Notes to talk. Nik zuzendaritza nagusi honetatik hitz egiten dizuet. Eta ze aipatu dut. Gizatasuna kontuan hartzearen ideia hori, human center hori oso individualista da. Normanakoan oinarritzen da. Eta nire ustez hori beste gabe ez da nahikoa. Beste zerbait ere behar dugu. Teknologiak gehiago nahi, landu nahi ditugu, beraz, kontua ez da bakarrik gizakian zentratzea, baizik eta gizartean, ez gizakian pertsonan bakarrik, ez gizartean, kontua orokorragoa da, beraz, 5.0 ora iritsi nahi badugu, eraldaketa bikoitza egin behar da. Sistema oso aldatu behar da, eta lanbide heziketako prestakuntza ere. Bai, hau da, 5.0 industria sortzeko, enpresa gehiago beharko ditugu goiko laukiaren eskuineko aldean, baina ez hori bakarrik, enpresak ikasteko gune bihurtu beharko dira, eta trantsizio bikoitz batekin beharko da. Zer da trantsizio bikoitza? Ba, azaltzen saiatuko naiz. Enpresek lanbide heziketari laguntzea daukate, badaukate hori egitea, lanbide heziketari eraldatzen laguntzea. Eta hori eginda, lanbide heziketa ere aldatuko dute. Eta horrekin batera, enpresetan mikro prestakuntza eta mikro egiaztagiriak lortu behar dira, eta graduatu kopuruak ere gora egin behar du. Baina horrekin batera, bizitza osoan ikasten joateko, etengabeko prestakuntzako ideia hori ere landu behar da. Eta laugarrenik, eta azkenik, enpresak esperimentazioko gune bihurtu behar dira. Guk erbeeretan badaukago olako share house izeneko izen bat, kontzeptu bat, lanbide heziketako gune hori berrikuntzako gune bihurtzen da, logistikako berrikuntzako gune, hau da, hor inguruan dauden enpresa guztiek ikastea daukate, baina ze gertatzen da enpresa txiki eta ertainekin, ba, behin bakarrik daukatela inbertitzea, ez daukatelako dirua ondirik. Eta behin inbertsio hori eginda ez badute arrakasta lortzen behar bada enpresa desagertu egingo da. Beraz, guk hori aldatu egin dugu, eta lanbideziketako gune horretan enpresek izango dute ikasten joateko aukera. Hau da, lanbide heziketako zentro hori inguruko enpresentzako ikastegi bihurtzen da. Beraz, industriak lanbide heziketari aldatzen lagunduko dio. IB-Tech-en adibidez, lehen aurrekoak hitz egin du, ezta? Ba, hor egiten diren inbertsioiek egiten dira handia direla, handiak dira, baina hemen hori zailagoa da, enpresak txikiagoak direlako. Beraz, industriaren eta hezkuntzaren arteko harremana eraldatu beharra dago. Beste moduan pentsatu behar da hori guztia. Hau da,
hezkuntza izan daiteke enpresa horientzat nolabaiteko bultzada. Hau da, graduatu horiek enpresara beste pentsakera batekin hurbildu behar dira. Enpresan ikasten jarraitzeko gogoa izan beharko dute teknologia berriak etengabe datozelako. Eta horrekin batera ikaslek ulertu behar dute lanlekua innovazioari lotuta, berrikuntzari lotuta dagoela. Kontu ez da bakarrik lan bat egitean, lan egite hutsa, zerbait gehiago izango da enpresa. Kontu ez da dena delako kodea sartzen ibiltzea. Robotak egongo dira, baina claro, norbaitek programatu beharko ditu, norbaitek lan egin beharko du teknologia berriekin. Eta claro, gehienok askotan ies egiten dugu. Ba, hor, erronka gogo hori sortu behar da, ez diego ipurzuloko bat eman beharko enpresatik alde egin dezaten, ez bultzada emango diego, baina ikus dezaten lankide hobe izan beharko duela eta enpresari urrutire iristen lagundu beharko diola. Eta horrekin batera, lanbide ziketako zentro horiek enpresei lagunduko diete ikusten zer den ikaskuntzako enpresa bat, ikasten lagunduko duen enpresa bat. Hor, elkar eragin bat sortuko da. Eta ikuspegi zientifiko horrek oinarri bat izango du. Hau, mezu hau, elkar trukatu nahi nuen zuekin, Beyond 4.0 mezuari buruz hitz egitean. Baina, zuek beste zerbait izango duzue buruan, ez da? Hor, sari handi bat dago. 600 milioi euro daude Europako herrialdeen esku enpresei garatzen laguntzeko. Hor ikusi beharko da nola finantziatuko den, baina kontua ez da diru kontu hutsa, eta ez da bakarrik teknologia kontu hutsa. Hemen pentsakerak, mentalitatea garrantzia handia dauka. Hau da, lanbide heziketako zentroetatik irtetzen dutenean beste pentsakera bat izan behar dute gazteek. Nik hori jaso dut enpresa horretako ordezkariaren gandik. Graduatu horiek pentsakera irekia izan behar dute enpresa horietan lan egiteko. Eta hori lortzen badugu, orduan iritsiko gara 5.0 deituriko industria modu horretara.